Ostegun honetan, astebete igaroko da Zaldibarko Itzagako zabortegian Luizia izan eta bi langile desagertu zirenetik. Zabortegiaren kudeaketari buruzko irregulartasunak azaleratuz joan dira, egunez egun. Zabortegian piztutako zuteek eta Luizi gehiago izateko arriskuak haserrea eragin dute inguruko herritarren artean. Baita Eusko Jaurlaritzak hondamendiaren aurrean izandako jarrerak ere. Instrukzio epaileak diligentziak ireki dizkio zabortegia kudeatzen duen Berte Recycling enpresari. Osteguna, otsaiaren 6a. AP8 autobidea etenda gelditu da Zaldibar parean Luizi baten ondorioz. Milaka lur eta zabortona jauzi dira errepidera. Iluntzean jakinda zabortegia jauzi egin dela eta bertako bi langile desagertu direla. Larrialdi zerbitzuak haien bila hasi dira. Ostirala, otsaiaren 7a. Ostegun gauean, Osalaneko teknikariak ohartu dira amiantozko piezak daudela hondakinen artean. Ondorioz, bilaketa eta garbiketa lanak eten dituzte, ordu batak aldean. Zabortegiak amiantoa ere hartzen duela jakin dagoizean, Zaldibarko alkate ordearen bidez. Eta informazio hori baieztatu dute Zaldibarko Udalak eta Eusko Jaurlaritzak. Zabortegiak amiantozko hondakin jakin batzuk hartzeko baimena zuela zehaztu dute. Eusko Jaurlaritzako teknikariek zabortegira 2019ko ekainean egindako ofiziozko bizitaren txostena zabaldu da sare sozialen bidez. Jaurlaritzako teknikariek arau hauste larriak topatu zituztela dio txostenak. Berria jakin ahal izan du zabortegiak amiantoa ez zuela behar bezala bereizten bestelako hondakinetatik. Horrez gain, baimenduta dagoen baino eremu handiagoa zuen hartua, eta zakarra zigilatzeko prozedurak ez ziren behar bezala egiten ari. Ostiral gauean, sua piztu da zabortegiaren zati batean. Larunbata, otsaiaren 8a. Desagertutako langileen bila hasi dira goizean, baina ordubiak aldera eten egin dituzte lanak. Lurra ez egonkor dago eta ez dago segurtasunik behar bezala lan egiteko. Bitartean, galdutako langileen senideak kexu dira, inor ez delako haiekin harremanetan jarri. Amorrua, izugarrizko amorrua eta impotentzia handia. Ba, gauza da hiltzea eta orain guretzat hau da bigarren hilketa bat bezala familiarentzat, agonia bat eta nahi duguna da lehenik eta behin alik eta azkarren bukatza egoera honekin. Nire osaba urte askoan egon zen lehen alian Berte enpresan, Barinaga jaunaren zateranean, eta inungo momentuan ez da hurbildu ez nire izabaren gana, ez nire lenguzinaren gana, ba, bueno, doluminak edo ematera oso ondo ezagutzen ditu, eta bueno, azkenean horrek guri min handiak egiten dugu, eta bueno, ba, Barinagaz eta Berteres enpresaz gain, ba, bueno, oratzean dauden erakundeak eta ez dira inungo momentuan gure gana hurbildu, doluminak emateko, edo informazioa, edo zer egingo duten edo emateko, abandonatuta edo sentitzen gara. Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburu ordetzak, ohar bidez, onartu du 2019ko ikuskapenean irregulartasunak aurkitu zituztela. Oharrak dio, enpresak zenbait proposamen aurkeztu zituela irregulartasunak bideratzeko, baina ez zutela hauteman erortzeko arriskurik. Elena Moreno ingurumen sailburu ordeak EITB-n argitu du, metanoa neurtzeko zabortegiko gailuek ez zutela behar bezala funtzionatzen. Zabor isurketa batzuk ez zirela behar bezala egiten eta baimenduta dagoen baino eremu handiago hartzen ari zela zabortegia. Berte Recycling enpresari zigor txosten bat jartzeko zorian zeudela ere esan du sailburu ordeak. Igandea, otsaiaren 9a. Zabortegiko sua kontrolatzen saiatu dira, helikoptero batetik ura botaz, baina ez dute erabat itzali. Erreskate lanak berriz hasiko dituztela jakinarazi du Josu Zubiaga Eusko Jaurlaritzako segurtasun saileko zuzendari ordeak. Arratsaldean aritu dira, baina eten egin dituzte ilundu duenean. Astelena, otsaiaren 10a. Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburuak eta Iñaki Arriola ingurumen sailburuak prentxaurreko eman dute Zaldibarko udaletxean. Beltrán de Herediak bilaketa lanen inguruko xehetasunak eman ditu. Astelen goizean berriz hasi dira galdutako langileen bila, baina handiko ordu gutxira utzi dute lana. Geologoek ohartarazi baitute lekua oso arriskutsua dela. Iñaki Arriolak berriz ziurtatu du airearen eta uraren kalitatea ona dela ezbeharraren inguruko herrietan.
Iñigo Urkullu lehendakariak prentsaurreko eman du lauretan, eta Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak apirilaren bostera aurreratu ditu. Prentsaurrekoan, Garako kazetari batek galdetu dio, ea ez ote duen sentitu Zaldibarrera joateko beharrik. Kampainaz que se hagan en Twitter, no. Y por su propia voluntad. Tengo la experiencia personal. Intento deslindar también cualquier tipo de presencia que suponga solamente una escenificación, sino que se base también en la interpretación de lo que puedan ser catástrofes naturales o lo que pueda ser también, a pesar de ser sucesos fatales, fatídicos, accidentes laborales. Larrialdi mailan bildu dira ondoren, eta han izan da lehendakaria. Mailan elkartu dira aurreneko aldiz batera, Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eibarko, Ermuko eta Zaldibarko udalak. Bileraren ostean zabaldu duten oharrean, Berte Recycling enpresari egotzi diote gertatutakoaren erantzukizun guztia. Zabortegiaren inguruko bizilagunak eskatuta eta haserre daude, eta mobilizazio jendetsuak egin dituzte iluntzean, Eibarren, Ermuan, Mailabian, Markinan eta Zaldibarren. Asteartea, otsailaren 11. Durangoko instrukzio auzitegiak ikertuko du Berte Recycling enpresak lan eta ingurumen deliturik egin ote duen. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak emandu berria, eta enpresari egotzi dio erantzukizun guztia. Zaldibarren udalak osoko bilkura egin du. Jose Luis Maiztegi alkateak eta Juan Mari Uriarte alkate ordeak onartu dute okerrak izan direla, eta behar bada berandu ibili direla. Baina langileen bilaketan eta Zaldibartarrei zerbitzu ematen saiatu direla adierazi dute. Jaurlaritzako teknikariek ere hitz egin dute, eta Itzagako auzotarrei eskatu diete Txorrotako urik ez edateko, eta ur hori ez erabiltzeko jakiak prestatzeko. Bitartean, amiantoaren kezka zailara ere iritsi da. Itzagako zabortegiko hondakinak ara edo Mailabira eramatea aztertzen ari baitira. Zailako alkate Juan Raurkijok esan du, zabortegia ez dagoela prestatuta amiantua jasotzeko. Artean, suak piztuta jarraitzen du, eta badira lau egun. Desagertutako langileen bilaketa lanak etenda daude, eta azkeneko orduetan ez dute saiakera gehiago egin. Asteazkena, otsailaren 12. Urkullu lehendakaria zabortegira joan da, hondamendia gertatu zenetik lehen aldiz. Ustekabean agertu da, baina bertaratu eta gutxira joan da, adierazpenik egin gabe. Mugimendu handiko goiza izan da, bertan izan baita Herbereetatik joandako gaz toksiko eta zabortegietako aditu bat. Baita Elena Moreno sailburu ordea eta Ernesto Martínez de Cabredo ura agentziako burua ere. Bilbon, sindikatuetako ordezkaria Jaurlaritzaren egoitzan itxi dira. Lan istripua salatzeko agerraldi bat egitekoak ziren, baina egoitzara sartu eta eserialdia egin dute bertan.